Iritsi da aldaketa Ordiziako udalera. 8 urtez, ordiziarren gehiengoari bizkarra emanda jardun duen udalak aurpegia aldatu du. Maiatzaren 22 hauteskundeetan, Bilduk babestabala jaso zuen Ordizian. Gehiengo osoa eskuratu zuen. Beraz, ez da ezustekorik izan osoko bilkuran. Bilduko Igor Egurenek hartu du aginte makila, alkatearena, baina esan zuen moduan, herritarrena izango da agintea. Hori izan da Bilduk herritarrei hitzeman diena, eta horregatik jaso du koalizioak boto pila. Gardentasuna, bestelako kudeaketa bat, parte hartzea, demokrazia eta ezkerreko politikak izan dira Bilduk bere jardunerako hartu dituen konpromisoak. Orain, datozen 4 urteetan, herritarrok, eragileok, denok, hor egon behar dugu, denon artean bultz egiten. Legeak horrela aginduta, zin da egiten. Danon artean egin dezagun, danon ordizia hori.